bigarren postua lortu bezu bidazo itzuliko lehenengo etapa honetan, baina supongo lehenengo postuaren bila juten zinean, ez hau da zurrun. Helburua gaur zen lasterketa irabaztea, baina azkenengan bigarren postua. Pozik, sensazio onak eukidu lasterketa osoan. Lasterketa horretan da zure euneko esfortzoa egitea eta hori egin dut. Eta azkenean oso hurbil egon naiz lehenengo denborarekin, baina azkenengan bigarren postua eta ikusiko dugu nola jaten dira bigarren eta hirugarren etapa. Oso etapa erasokorrak izango dira, erasora gonbidatzea egiten dutena. Hemen lasterketa gogorrak dira, igoerak ere bai, eta ikusiko dugu zer egiten dute beste taldekideek, eta motivazio handirik lasterketa irabaztea, eta ikusiko dugu zer egiten dugun bigarren etapan eta hirugarrena. Zorionak. Eskerrik asko.